Larraina Institutua. Aukeran lanbide bat. Lanbide bat bilatzen dutenentzat proposamen interesgarria dugu oinatin. Zuazola Larraina Institutua. Hezkuntza proiektu handi baten barruan kokatzen da eta irtenbide profesional baliagarriak zure eskura jartzen ditu. Lanbide bat euskaraz ikastea da proposatzen dizuguna. Irtenbide profesional argiarekin. Hori da dakikuna egiten. Ikasketa arautua eta iraunkorra. Beti ere kalitatez eta etorkizunaz. Gurekin aukera duzu zure bidea egiteko. Puntako baliabideak eta instalazioak. Ikaslea sartzen da eta mekanizazio teknikaria irteten da. Makinak programatu, muntatu, menperatu. Gure inguru industriala indartsua da. Horregatik ikaslea, enpresa kolaboratzaileen etxeetan profesionala bihurtzen da. Espezialitate honetako pertsonak behar ditu gure industriak, eta Larraina Institutuan prestatzen ditugu. Prozesu interesgarri baten ondorioz, makineria eta linea eroan bideen instalazioan eta mantentze lan elektromekanikoan aditua izatera ailegatzen da. 15 enpresa baino gehiagok, gure ikasleen eskaera egiten digute praktiketarako. Larraina Institutuan mugimenduan gaude eta aukera berriak zabaltzen ditugu. Horrela, talde gidaritza natur ingurunean ikasketa eskaintza dugu. Testu inguru, baliabide eta azpiegitura egokiak ditugu. Etorkizun oparoa duen ikasketa mota honetan aitzindariak gara. Bere garapenean, enpresa espezializatuekin batera egiten dugu lan. Hobetuz eta lanbidekin batera, langabetuentzat eta langileentzat hezkuntza iraunkorra eskaintza aberatsa dugu. Soldadura, mekanizazioa, mantentze mekaniko eta elektrikoa, energia berriztagarriak, informatika, BTT bizikleta eta zaldi ibilbideen gidaritza, diseinu industriala, irakasle talde prestatua eta hurbila, enpresekin dugun lan harremana eta irtenbide profesional argiak dira ikasketa guzti horien ezaugarriak. Larraina Institutura datorren pertsona, lanbide bat ikasteaz gain, bertan sortzen den giro bikainean murgiltzen da. Aukera profesional ezin hobea da. Lanbide bat ikasi eta jantzi zure etorkizuna. Larraina Institutua. Aukeran lanbide bat.